Gaurkoan, proportzionaltasuna zer den, proportzio motak zein diren eta hauek nola kalkulatzen diren ikasiko dugu. Proportzionaltasuna zer den ulertzeko hainbat kontzeptu ulertzea ezinbestekoa da. Batetik, magnitudea neurtu eta zenbakien bidez adieraz daitekeen propietate bat da. Adibidez, bonbilla kopurua, sagarren pisua edo goxokien prezioa. Hauek neurtu egin daitezkeelako eta zenbakien bidez adieraz daitezkeelako. Magnitude hauek neurtzeko unitateak erabiltzen dira. Esaterako, altuera magnitude bada. Hau neurtu eta zenbakien bidez adieraz daitekeelako. Eta hau neurtzeko metroa, zentimetroa eta abar unitateak erabiltzen ditugu. Bi zenbakiren arteko arrazoia, bi zenbakiren arteko zatidura izango da. Bi arrazoien arteko berdintza proportzioa izango da. Bi magnitude alderatzen ditugunean, bi egoera eman daitezke. Batetik, bi magnitude hauen artean erlazioa egotea, zuzenki proportzionalak izatea edo alderantziz proportzionalak izatea, eta hori da gaurkoan ikasiko duguna. Adibidez, erosten dugun karamelo kopurua eta ordaindu beharrekoaren artean erlazio bat badago. Zenbat eta karamelo gehiago erosten ditugun, orduan eta gehiago ordaindu behar izaten dugulako. Baina bestetik, posible da, bi magnitude alderatzean hauen artean erlaziorik ez egotea. Adibidez, adina eta alturaren artean erlaziorik ez dagoen moduan. Bi magnitude zuzenki proportzionalak izango dira, magnitude horietako bat zenbaki batekin biderkatzean edo zatitzean, beste magnitude ere zenbaki beraz biderkatzen edo zatitzen denean. Adibide batekin ulertuko dugu honako hau. Demagun, erlazionatzen diren bi magnitudeak frutaren pisua eta prezioa direla. Hemengo taula honetan, erlazio hau laburtuta daukagu. Hau da, kilo bat fruta erostean 3 euro ordaindu behar izan ditugu. 2 kilo fruta erostean 6 euro ordaindu behar izan ditugu. 3 kilo fruta erostean 9, eta horrela erlazio guztiak adierazita dauzkagu. Bestetik, morez ikus dezakegu, frutaren pisua 3 izten denean, hau da, 1 × 3 egiten dugunean, bere prezioa ere 3 iztu egiten dela. 3 × 3 9. Naranjaz adierazita daukagunez, frutaren pisua erdira murrizten denean, hau da, 6/2 3 egiten dugunean, prezioa ere erdira jaisten dela. Horrelako ariketak ebazteko 3ko erregela erabiltzen da. Bi magnitude zuzenki proportzional jarduera batean erlazionatzen direnean, hauek ebazteko erabiltzen den baliabidea izango da 3ko erregela. Adibidez, 3 kilogramo marrubigatik 9 euro kobratu dizkidate. Zenbat marrubi kilogramo erosi ditut 6 euro ordaindu baditut? Adibide honetan, pisua kilogramotan eta prezioa eurotan erlazionatzen dira. Guk badakigu, zenbat eta marrubi kilogramo gehiago erosi, prezioa edo ordaindu beharrekoa ere handiagoa izango dela. Ondorioz, badakigu erlazio hau zuzenki proportzionala dela. Kasu honetan, 3ko erregela erabili beharko genuke jarduera hau ebazteko. Eta beti, honako pauso hauek jarraituko ditugu. Batetik, arrazoiak berdinduko ditugu, eta ondoren ez ezaguna askatuko dugu. Bideo honetan ikusi dugunez, arrazoia magnitude bateko zenbakiak zatitzea izango da. Hau da, 3 zati isa, pisuari dagokion arrazoia izango litzateke. Prezioari edo ordaindu beharrekoari dagokion arrazoia, bere bi zenbakiak zatituz adieraztea izango litzateke. Kasu honetan, 9 zati 6. Kontzeptu garrantzitsuetan ikusi dugunez, bi arrazoi hauen arteko berdintzatik proportzioa lortuko genuke. Bigarren pausoan ez ezaguna askatu beharko dugu. Berdintza honetan, lehenengo mailako ekuazioa daukagu. Lehenengo mailako ekuazioak nola ebazten diren gogora ekarneko bazenute, kanalean eskuragarri dituzue, lehenengo mailako ekuazioak 1 eta 2 bideoak. Kasu honetan, zatitzen dauzkagun gaiak beste aldera bidertzen pasa ditugu, eta hemen 6 × 3 18,
bederatzi biderrekiz ezin dugu eragin, eta isa bakarrik uzterako orduan bederatzia bidertzen dugunez, beste aldera zatitzen pasako genuke, eta emaitza 18 zati bederatzi 2 izango litzateke. Hau da, gure buruketaren emaitza honako hau litzateke. 2 kilogramo marrubi erosi ditut, 6 euro ordaindu baditut. Bi magnitude alderantziz proportzionalak dira, magnitude horietako bat zenbaki batekin biderkatzean, beste magnitudea zenbaki beraz zatitzen bada edo alderantziz. Adibide batekin ulertuko dugu honako hau. Demagun, erlazionatzen diren bi magnitudeak abiadura eta denbora direla. Taula honetan, bi magnitude hauen erlazioa laburtuta daukagu. Dirudienez, 10 kilometro orduko abiaduran 4 minutu beharko genituzke dagokion lekura iristeko. 20 kilometro orduko joango bagina, 2 minutu beharko genituzke. 40 kilometro orduko joango bagina, minutu bakarra beharko genuke. Hemen ikus dezakegunez, zenbat eta abiadura handiagoa daukagun, desplazatzeko beharko dugun denbora orduan eta txikiagoa da. Horregatik badakigu, proportzio hau alderantzizkoa izango dela. Beste modu batera esan da, morez adierazita duzuen moduan, abiadura erdira murriztuko bagenu, desplazamendurako beharko genuken denbora bikoiztu egingo litzateke. Abiadura 8 aldiz handituko bagenu, desplazatzeko beharko genuken denbora 8 aldiz txikituko litzateke. Hau da, bat zatitzean, bestea bidertu egiten da. Halako erlazioak adierazten diren, ariketak ebazteko, alderantzizko hiruko erregela erabiltzen da. Bi magnitude alderantziz proportzional jarduera batean erlazionatzen direnean, hauek ebazteko erabiltzen den baliabidea alderantzizko hiruko erregela da. Demagun honako adibide hau daukagula. June ikastetxera bizikletaz joaten da. 10 kilometro orduko abiaduran, 4 minutu behar izaten ditu iristeko. Zenbateko abiaduran joan da, iristeko 20 minutu behar izan baditu. Buruketa honetan erlazionatzen diren bi magnitudeak honako hauek dira. Junek ikastetxera joateko behar duen denbora, eta bestetik bizikletaz daraman abiadura. Bi magnitude hauek erlazionatuz, beti taula bat osatuko dugu. Hasieran esan digunez, 10 kilometro orduko abiaduran doanean ikastetxera 4 minututan iristen da. Eta badakigu 20 minututan iritsi dela ikastetxera. Galdetzen zaiguna da, ea 20 minututan iristeko zenbateko abiaduran joan den bizikletaz June ikastetxera. Kasu honetan, badakigu, abiadura zenbat eta handiagoa izan, Junek denbora gutxiago behar izaten duela ikastetxera joateko. Hau da, abiadura handitzean, denbora txikitu egiten dela. Bat handitzean bestea txikitzen denez, badakigu erlazio hau alderantziz proportzionala izango dela. Kasu hauetan, alderantzizko hiruko erregela erabili behar dela esan dugu, eta pausoak honako hauek dira. Lehenengo, arrazoiak berdindu behar ditugu, baina berdinketan horietako bati buelta eman behar zaio. Orain ikusiko dugu zer den buelta ematea. Eta bigarren pausoan ez ezaguna askatuko dugu. Bideo honen hasieran ikusi dugunez, arrazoiak magnitudei dagozkion zenbakiak zatitzen adieraztea da. Eta alderantzizko hiruko erregelan ikusi dugunez, arrazoiak berdintzerako orduan, arrazoietako bati buelta eman behar zaio. Hau da, 4 zati 20 denborari dagokion arrazoia izango litzateke. Eta nik, kasu honetan, abiadurari dagokion arrazoia berez 10 zati isa izango litzatekeenari buelta eman diot. Hau da, zenbakitzailean dagoen zenbakia izendatzailean adierazi dut, eta izendatzailean adieraziko genukeen zenbaki hori zenbakitzailean adierazi dut. Orain, bigarren pausoan adierazten zaigun ez ezaguna askatu beharko dugu. Horretarako, hemen daukagun lehenengo mailako ekuazioa askatuko dugu. Zatitzen dauzkagun balioak berdintzaren beste aldera bidertzen pasatu ditugu, eta ondoren
kalkuloak egin ditugu. 4 bider 10, 40. Ondoren isa bakarrik uztekotan, bidertzen daukagun 20a beste aldera zatitzen pasatu dugu, eta beraz, ekisen balioa, 40 zati 20, 2 izango da. Gure buruketaren erantzuna honako hau izango da. 2 kilometro orduko abiaduran joan da ikastetxera. Orain, ekin lanari. Hurrengora arte.